ariketa honetan zirkuito sekuenzial bat diseinatzea eskatzen digute. Sarraila ariketa tipikoa da. Hemen sartzen dira bitak serien, 0ak eta 1ak, nahi duten bezala, eta sistema detektatu beharko du sekuentzia hau eta bakarrik sekuentzia hori ailegatzen denean. 0 bat, 0 bat, 0 bat. 0 hau lehendabiziko bita izan da. Eta orduen sistemak irekiko du ate bat, edo utziko digu sisteman sartzen, edo nahi duzuena. Horregatik esaten zaio sarraila ariketa. Esaten digute ere bai, sekuentzia ailegatzen denean, orduen sistema bueltatu beharko dela hasierako egoerara. Zeren hemen jarretuko bagenu 0 bat sekuentziak etortzen, izango genuke kode hori hor solapatuta, baina kasu honetan hau ailegatuta, hasierako egoerara bueltatzen gara, eta berriz kode osoa edo sekuentzia osoa itxuiten geratzen gara. Ariketa tipikoa, esaten digutela de flip-flop egiteko, eta ni saietuko nahiz egin nola geratuko zaidan, zeren nahiko lana daukat aurretik, bi moduta egingo dut. Mili eta mur moduta joaten garen gauzak ulertzen. Bale, sarraila ariketa tipikoa. Orduen X ontatik atera sartu behar dira 0ak eta 1ak, horrela serien 0, bat, gero igual adibidez beste bat, gero 0, 0, 0, bat, ez da, datua sartu behar zizkigu, eta guk nolabait, hau, ailegatzen denean detektatu beharko. Horren duen nolabait, ailegatzen denean bit bat baldin bada, bat baldin bada, ez da izan behar kode honen sekuentzia honen dabizikoa. Baina 0 bat ailegatzen bada izan daiteke sekuentzia horren lehena, beraz, nolabait hori memoria bezala gorde beharko dut. Gero, 0 horren ondorioz bat ailegatzen bada, izan daiteke 0 bat sekuentzia honen lehendabiziko bibitak. Nolabait, kontrolatu beharko dut hori, bizigun beharko nahi, jakin beharko dut, adimena izan beharko dut, nolabait, memoria bat izan beharko dut, gauza horiek nolabait nire memorian gordetzeko. Hau da, eta zer jakin beharko dut, zer ulertu beharko dut nik sistema honetan, gauza hauek ulertzeko dut, eta sekuentzia hori detektatzeko. Ba, esan dizudan bezala, hitzekin izan behar ditugu hemen gauzak, eta oso garantzitsua da hitzekin esatea ariketa hauetan. Hasieran, hau, lanean hasten denean, batak etortzen badira, sekuentziaren lehen bita ez da. Orduen, bat dugu, edota izan daiteke 0-rik lehendabiziko 0a ez dugu, edota egia esan, sekuentzia hori detektatzeko ez dugu ezer. Ez da, hitzekin nahi duzun bezala izan, idatzi, bale, aldiz, ailegatzen baldin bada 0 bat, nolabait 0 bat ailegatu da, hau, nik nire memorian gorde behar dut, ailegatu da, nire adimenan gorde beharko dut, zeren hau izan daiteke sekuentziaren lehendabizikoa. Honen ondorioz, beste 0 bat ailegatzen bada, bertan geratu naiteke, egoera honetan geratu naiteke, zeren bigarren 0 hori izan daiteke nire sekuentziaren lehendabizikoa. Edo, honen ondorioz 0 bat ailegatzen bada, izan daiteke nire sekuentziaren bibit. Gero, ailegatzen baldin badara 0 bat eta gero 0 bat, izan beharko dut kontuan kodearen edo sekuentziaren 3 bitoiek izan daitezkela. Ordene, jakin beharko dut. Hemen, beste 0 bat ailegatzen bada, apurtzen da, ikusiko dut zegoera da joaten naizen, baina, hau da, sekuentzia guzti hauen, aukera guzti hauek kontuan izan beharko dugu. 0 bat ailegatzen bada, lehendabiziko lau bitak izan daiteke. Edota 0 bat, ailegatzen bada, lehendabiziko 5 bitak izan daiteke, honek 6 ditu. Ordene, hor erneko markan naiz, hau ailegatzen bada, eta urrengoa bat baldin bada, tak, ailegatu da, nire sekuentzia osoa. Hau esek da, nik jakin beharko dudana robot honetan. Gehiago ez dut jakin beharko. Gauza hauekin nik izan behar naiz kontrolatzeko zer egin beharko dudan. Eta gero hemen ja jarriko dut zeta batera. Zeren, hau, hemen nagoenean zeta batera jarriko dut. Bale, orduan, hitzekin jarri ditugun gauza guzti hauek, diseinatzen hasteko sistema bitar batean, kodifikatu behar dut, edo egoera bezala jarri behar ditut. Ia, izendatu behar ditut nolabait. Eta, ez dakit, izendatu behar ditut, zerotik aurrera. Honi, Q xea 0 esan behar dio, lehendabizikoari. Baina hau, kodifikatu dezakegu nahi dugun bezala, Q bat, Q bi, Q iru, Q lau, Q bost, eta Q 6. 6 egoera hauek behar izan behar ditut, robot honek egiteko guk nahi duguna. Ez du gehiago jakin beharko, hitz hauek jakin beharko ditut, eta jakin beharko dugu nola gauden, edo kontratu beharko du, ze egoeratan egon daiteken, jakiteko zer egin, honuntzain egatzen bada, eta jartzeko zerora. Bale, 7 egoera, ez ba? 2, 3, 4, 5, 6, eta 7 egoera. Orain, pensatu beharko dugu, nahiz eta Q hauek, xeak izan, hauek ez dira flip-flopen irteerak, Orain, egoera hauek, pensatu beharko dugu, 7 egoera hauek nola kodifikatu ditzakegun
zenbaki bitarrekin. Zeren orain kodifikatu behar ditu egoera hauek, ez orain aztu sekuentzia, kodifikatu behar ditu 7 zenbaki. 7 zenbaki hauek, pensatu beharko du, zenbat bit behar ditugu kodifikatzeko 7 gauz. 2 bitekin, 4 gehienez. 3 bitekin, 8. 7 behar ditugunez, 4 baino gehiago, beraz, 3 bit edo 3 flip-flop izan behar ditugu hau dana kodifikatzeko. Q2, Q1 eta Q0 izan behar direlarik, D izan behar direla, eta adibidez kodifikatu behar ditugu hitzekin edo kodigo edo simbolo hauekin kodifikatu ditugu egoera hauek, kodifikatu behar ditugu zenbaki berdinekin. 0, 0, 0. Hau kodifikatu dezaket nahi dudan bezala. Hau jarri dezaket bat, bat, bat. Hau jarri dezaket bat, bat, 0. Baina, ez da egit, akar gutxiago egiteko kodifikatu dezagun zenbaki berdinekin. Ados. 0, bat, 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 0, 0, bat, 0, bat, eta bat, bat, 0. Hemen, erabaki bat hartu dezakegu, horrelaxe, edo nahi ditugun. Gauza da, ezberdinak izan beharko direla denak. Bale, orduen, ulertu dugu arazoa. Problema. Jarri diogu izen bat, hitzekin, problema honetan behar ditugun egoera guztiei. Simboloa jarri ditugu egoera guztientzat, kodifikatu ditugu, eta orain egin behar duguna da, egin egoera diagrama. Egoerak diagrama, behar ditugu horrelaxea izendatuta, kodigo hoiekin edo honekin, edo bita hauekin, eta orain egoera diagrama egin behar dugu, eta isa sarreraren arabera ikusi dezagun zein egoeratik nora joaten den isaren arabera. Bale, orduan, jarri behar ditut nire egoera guztiak. 0tik 6ra, hemen bolotxoekin, egoera diagrama egiteko. Q0, egingo dut ondixo, Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6. Ondixo egin gatut, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bale. Eta hori egin behar dudan hauek, bi aldiz kopiatu behar ditut, zeren mili eta mur modura egin behar ditut, bi kasutan, bi modu ezberdinetan egin behar dut. Horren hau kopiatu behar dut, eta gerorako utziko dut hemen azpian. Ados. Hasi behar naiz pensatzen. Bega, jarriko diot gero izena. Begira, nire sistema martxan jartzen denean, orduen ez dut izan behar ezerraz. Batak ailegatu ditezke, batak ailegatzen badira, edo ez da bada ailegatu ezerrez, hemen egon behar naiz, lehen da biziko egoeran. Aldiz, ailegatzen baldin bada, isan ailegatzen baldin bada bat, eta isak sarrerak gezi gainetan jarri behar ditugu, ez baldin badaukat ezerrez, eta 0 bat ailegatzen bada, onuntza pasatu berko nahi, 0 hori izan daiteke nire sekuentziaren lehen da biziko 0a. Beraz, bazpare, erne egon behar naiz, erne jarri naiz. Kubat honetan nago erne, 0 bat ailegatu da izan daiteke sekuentzia. Bale, hemen baldin badago eta batak ailegatzen badira, bat, ez da sekuentziaren lehen da bizikoa. Orduen, bat ailegatuta bertan geratu behar naiz. Ez dut izan behar ezerrez. Venga, jarraitu ezagun, hemen nago. 0 bat ailegatu da. Hemen, 0 bat ailegatzen bada, zer? Pues 0 bat ailegatuta, lehen da biziko 0a, galtzen du esan nahia, bigarrena izan daiteke nire sekuentziaren lehen da bizikoa. Beraz, bertan geratu behar naiz. Zen bigarren 0a izan daiteke nire sekuentziaren lehen da bizikoa galtzen du esan nahia. Berriz, bat ailegatzen bada, esan nahi du 0 bat ailegatu dela. Beraz, onuntza egon beharko naiz. Erne egon beharko naiz. Bat ailegatuta, hemen egon beharko naiz. 0 bat ailegatu da. Bale. Egora bakoitzetik bi gezi atera beharko dira. Banoaz, bale. Hemen orain, Q2, ailegatu da 0 bat. Hemen, 0 bat ailegatzen bada, horrek esan nahi du, 0 bat 0 ailegatu dela. Onuntza pasatu beharko naiz. Begira, onuntza ailegatu naiz, 0 bat 0 ailegatu da. Gero eta erneago nago, sekuentziaren erdia daukat. Berriz, ailegatzen baldin bada, 0 bat, ja, nire sekuentzia osoa galtzen dut. Eta onuntza pasatu beharko naiz. Ez dut ezer dena galdu dut. Ados, venga, 0 bat 0 daukat. Hemen, ailegatzen baldin bada 0 bat, nire sekuentzia gehiena galdu dut, baina pasatu naiteke onutza, zeren 0 bat urrengo bigarren 0 izan daiteke berriz sekuentziaren lehen bizikoa. Onutza pasatu beharko nintzen. Galdu dut nire sekuentzia gehiena, baina 0 hau berriz izan daiteke nire sekuentziaren lehen bizikoa. Berriz, 0 bat 0. Hemen bat ailegatzen bada, Q4. Bagoaz, gero eta erneago, Q4 batekin,
0 bat, 0 bat. Izan daiteke nire sekuentziaren laugarren bita. Vale. Hemen egon da, 0 bat ailegatzen bada, onutza, hien badaukagu gure sekuentzia. Bost bitak baitugu. Berriz, bat ailegatzen bada, sekuentzia osoa galtzen dut. Sekuentzia osoa galtzen dut, eta onutza bueltatzen naiz, bat horrekin. Sorte txarra, ez da nire sekuentzia. Baina 0 batekin bai. Ira, 0 bat, 0 bat. 0, eta orain, hemen egon da, 0 bat ailegatzen bada, pues ia sekuentzia osoa galtzen dut, eta onutza pasatu berko nahi 0 bat ailegatzen bada, berriz bat ailegatzen bada, tak, onutza, ailegatu naiz, nire azkeneko egoerara, da, badaukat, ailegatu naiz egoera ontara, ailegatu da. Bale, orduen zeta batera jarri beharko dut. Hauxe, horrela pentsatzen baldin badugu, eta egoera guzti hauek erabiltzen baldin baditugu, irtera jartzen baldin baditugu bolotxo barrutan, zentzua izan behar du eta funtzionatu behar du gure sistemak begira. Egoera honetan, ez daukate zerrez, zeta irtera 0 izan behar. Hemen bolotxotan jartzen badugu irtera, hemen bakarrik 0 bat izan da, irtera 0. Hemen 0 bat 0, hemen 0 bat 0 ere bai. Ikusten baduze, hemen bost bi daude, baina horrendik ez dago sekuentzia osoa. Eta bakarrik hemen jarri dezaket, hau batera. Eta zer geratzen zaigu, egoera honetatik berriz, 0 eta bat sarrerak nolabait eramatea. Venga, hemen egon da, behin sekuentzia ailegatuta, eta hau batera jarrita, orain 0 bat ailegatzen bada, pues lehendabizikoa izan daiteke, lehendabizikoa. Izan daiteke, onutza. Eta bat ailegatzen bada, onutza joan beharko ginen. Bale, ulertzen, da nahiko intuitiboa eta nahiko, ez da, bai ez? Irterak hemen gero ikusiko dugu egitaula nola sartu, baina hau horrela egiten badugu, egoera guztiak erabilita eta irterak bolotxo horietan jarrita, hau horrela egiten badugu, mur makina esaten zaio honi. Mur makina. Berriz, horrela diseinatzen baldin baditugu, orain txiko zuiko duzen bezala, mentxe, beste modu batera, begira, hasi benaiz, berdina, azkar joango naiz, egoera honetatik, batekin horrelaxe. 0 horrelaxe. 0 bat ailegatzen baldin bada horrelaxe. Bat. 0. Bat. 0. Tamen getitu behar naiz. Hemen 0 eta bat. Eta hau gubi. Horrelaxe bat. Hemen. Kopetzen dago egoikoa, azaldu dugu. Berriz hau 0 ailegatzen bada. Onutza. Hemen egoera berdina da, baina ikustazio bakarrik, hau, hemendik aurrera izan behar da nola ez berdina, Tak, bai da, hemendik bi irtetzen dira, hemendik bi ere bai, kubostean dago, ailegatu da 0, bat, 0, bat, 0. Bale, orain, ailegatzen baldin bada 0, bat, berdina, bueltatu bergea honutza, hortxe. Baina orain, begira zer egin behar dudan. Orain, ailegatzen baldin bada, bat, hauxe egin dugula, hori ez dugu egin behar. Horra egin behar du. Bat ailegatzen bada, bakitzu zer egin behar dugun? Behin egon da, eta bat ailegatzen bada, nik badakit, sekuentzia ailegatu dela. Eta horren ondorioz, horren ondoren, ni joan naiteke, hasierako egoerara. Bat ailegatu da, bueltatzen naiz hasierako egoerara, eta zer gertatzen da irterakin? Irtera jartzen badut hemen geziaren gainean, batera, honek ere funtzionatu behar du. Eta ez dut erabiltzen azkeneko egoera. Kasu honetan, honek ez dauka eragin handirik. Zeren, bi kasutan, 3 flip-flop behar ditugu. Suposatzazue, hemen erabiltzen ditugula 8 eta dela 9 garna. Orden, 4 flip-flop behar dugu hemen, eta hemen bakarrik 3. Edo eta hemen 3 egoera, eta barkatu 4 egoera, eta 5 garrena, orden beharko gintuzke 3, eta hemen bakarrik 2. Bale, orden, gauza da. Hau horrela ase planteatuz, azkeneko egoera hau ez dugu behar, hor dago, ulertzen dugu, zeren irtera jarri dugu, hemen egon da bat ailegatuta, eta horren, irterak gezi gainetan jartzen dugunez, hau kontuan izan da, behar dugu gezi guztietan irterak jartzea. Eta bakarrik irtera izan behar da bat, egoera horretan bestineko guztietan, 0 jarri beharko dugu. Transizio guzti hogetan, irtera 0 jarri beharko dugu, ziren bakarrik biztu beharko da, hemen, bost horiek ailegatuta, eta bat ailegatuta. Bale, hau horrelaxe planteatzen baldin badugu, egoera bat gutxiago erabiliz,
baina sistema ez horren egonkorra izan da, zen hau egonkorrago da hau baino, eta gauzak horrela egiten dira, honi mili esaten zaio, mili makina, edo mili modua, edo mili konfigurazioa. Bale, listo, egin dugu bi makinen egoerak diagramak. Urrengo urratsa, murekin jarraituko dut orain, egia taula egitea, guazen. Egia taula, egoeren egia taula, eta hortarako. Venga, egia taulan zer daukat? Sarrera bat eta 3 flip-flop. Sarrera bat eta 3 flip-flop. Daukat. Isa eta 3 flip-flop. Beraz, behar dut 4 aldagaiko egia taula bat. Ia, kopiatuko dut bazpare, bai zen gero. Hementxe. 4 aldagaiko egia taula bat. Ondix, hola xen, bai ez? Ba, hemen soberan daukagu lekua. Hortxe. Zeren, sistema honetan ditugu 3 flip-flop, baina X sarrera bat. Isa sarrera eta 3 flip-flop. Q2, Q2, marko, Q1 eta Q0. Egora guztia hauek, hemen jarri ditugunak hemen daude, eta isa 0 eta 1. Bale, hemen gauzak argiago egiteko egingo ditu nire marratxoak. Txukunago izateko. Bale, horren zer egin beharko dugu? Ba, ikusi sartu beharko dugu. Egora diagrama hauek egia taula. Sistema baldima dago, egora honetan baldima dago orain, eta erlojuaren tak gorakako edo berakako momentua ailegatzen bada, zer gertatu behar da? Pues jarri beharko dugu nora duan gero gure sistema sarreraren arabera. Zintzuk izan behar dira Q2, Q1, Q0. Zintzuk izan behar dira egoerak urrengo egoeran gero, oza, irtena berdina, baina gero, denboran gero. Eta begira, 0, 0, 0 egoera dala hau, 0 sartzen denean, hemen daukagu erantzuna zer jarri hemen. 0, 0, 0 egoeran gaudenean, eta 0 bat sartzen denean, batera joan berko nahi. 0, 0, bat. 0, 0, bat. Eta, bueno, hemendik aurrera orain, akatzen bat egiten badut, zuek zuzendu, ernegon, baina nik ez dut errepikatu behar bideu zeren soluzioa da. Akatsa egin da, prozesua nik uste dut argi dagoela, zuek jarraitu. Ados, venga, 0, 0 batean nagoenean, 0, 0 bat. Edo, venga, jarraitu dezagun 0, 0. 0, 0, 0. Bat sartzen bada, bertan geratzen naiz. 0, 0, 0. Venga, 0, 0 bat. Bada, 0, 0 bat. 0 sartzen bada, bertan geratzen naiz. 0 sartzen bada, bertan. 0, 0, bat. Berriz, bat sartzen baldin bada, urrengora, 0 bat 0. 0, 0 bat 0, bat 0. Eta horrela sartuko genuke denak. Venga, bigarren egoeran. Bala, hau, Q2. Eta hemen, 0 bat sartzen bada, banua Q2ra. 0, bat, bat. 0 bat sartuta. Berriz, bian egon da eta bat sartuta, bian egon da eta bat, 0ra. Bian egon da eta bat sartuta, 0ra. Galdu du sekuenzia. Venga, Q2. Q2, 0 bat sartuta, Q batera. Q2, 0, 0, bat. Ia sekuenzia osoa galdu dut. Baina hemen egon da eta bat sartzen bada, Q laura, bat, 0, 0. Izan daiteke, laugarren bita. Venga, lauan, 0 bat sartuta, 0 bat, lauanago, 0 bat sartuta, bostera, bost bit ditu. Eta lauan bat ailegatuta, sekuenzia osoa galtzen da, 0ra. Lauan egon da, bat sartuta, dena galtzen da. Venga, bostgarren egoeran, 0 bat sartuta, batera. 0, 0 bat, ia sekuenzia osoa galdu. Bostean egon da, eta bat ailegatzen bada, badaukagu sekuenzia osoa, Q6. Bat, 0. Listo, ederki. Eta honen, hemen baldin banago, eta 0 ailegatzen bada, Q batera, 0, 0, bat, eta errepikatu behar dut. 6an egon da, eta 0 bat ailegatuta, 0, 0, bat, edo eta 6an egon da, eta bat ailegatuta, 0, 0, 0. 0, 0, 0, hasierako egoerara. Eta egoera hau, zazpigarrena ez dugunez erabiltzen, hemen isak, eta lagunduko digute gauzak simplifikatzeko. Hemen bertan ere jarri behar dut nik orain irteera. Irteera dela Z. Eta zera begiratzen zuen. Z dago bakarrik egoeraren menpe, ez dago isaren menpe. Hau da, egoera denean 6, hemen Q6, bat 0, orduen da bat. Edo hemen, baldin banago, orduen da bat.
eta besteneko egoera guztietan 0 daukagu. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, bat, 0. Hau izango zen, Z. Egon behar dela bakarrik, egoeraren menpe. Honen karnof egiten baduzu, bakarrik atera zaizue. Hiru hauen menpe eta isa ez da egongo. Zer egin beharko dugu diseinatzeko? Pues diseinatu beharko ditugu flip-flop hauen sarrerak nolabait, egoeraren arabera, sekuentzia hau jarraitzeko isaren arabera. Zer egin beharko dugu bere sarrerak D2 diseinatu beharko ditugu, D0. D flip-flopak esan dizkigute, beraz, diseinatu beharko ditugu bere sarrerak transizio hauek egiteko. Hemen 0-tik 0-ra pasatzeko, hemen 0-tik 0-ra. Hemen batetik batera, edo eta batetik 0-ra egoera guzti hauetan. Eta D flip-flopak direnez, nahi badegu geroko egoerak hauexek izatea, D flip-floparen egia taula izkintzu diren da, zein den. Nahi badegu irteran 0 izatea, sarrera 0 jarri beharko dugu. Eta nahi badegu irteran bat izatea, batera. Orduen, sarrerak egon beharko dira. Nahi ditugun balio hauen balio berdinekin. Beraz, egin behar dudana da, hauek kopiatu. Ia, nola kopiatzen ditudan. Hauek kopiatu. A bere, bai, haukentzen badut. Eta horrela, egia taula osoa horrela xe daukagu. De horiek horrela xe marko dira. Tatxean, ederki, eta hau sobratzen zaitu. Bera, igual, kenduko ditut. Bera, txukunago eratzeko. Txikixo egingo ditut. Hauek ere, nik ere. Zaino. Eta ontzaino. Badaukagu, transizioen egitaula osoa. Zer geratzen zaigu orain egitea? Hauek diseinatzea. Eta irteera ere bai. Flip-flopen sarrerak diseinatzea egoeren menpe eta sarreraren menpe zirkuito osoa egiteko. Zer behar dugu? Karnof egitea, lau karnof. Guazen egitea, lau karnof. Bat. Txikixo da, ikusiko da. Zer diseinatu berko? D2. D2, hemen jarri behar ditut, sarrerak isa x2, isa bakatu q2, q1, q0. Eta hau, lau aldiz, bintzat hiru aldiz. D2, D1, eta D0-rentzat. Eta Z, simpleago geratu behar denez, aparte ingo dut, D2, D1, eta D0. Akatzen bat egiten badut, barkatu zuek egintzazu ondo, eta listo, venga, sartuko ditut. Lau 0, 0, 0, 0, 0. Bat 0, 0 isa. Bat 0, 0 isa. 0, 0, 0, bat 0, 0, 0, bat. Eta 0, bat, 0 isa. 0, bat, 0 isa. Venga, D bat. 0, 0, bat 0. 0, 0, bat 0. 0, 0, 0, 0, 0, 0 isa. 0 bat, 0, 0. 0 bat, 0, 0. Eta 0 bat, 0 isa. 0 bat, 0 isa. Eta D0. Denak batak, bat. Denak batak, bat, isa. Denak 0ak. Eta 0, 0, 0 isa. 0, 0, 0 isa. Venga, D2. Ja, zuzenean igual jarriko ditut terminoak, bale? D2, ia. Termino hau osoa geratu behar zaigu. Nahiko komplexua, baina ez du importa. Venga, isa marra Q2 bider Q1 marra Q0 marra. Gehi. Hau ere bai, bakarrik bi hauek hartu ditzaket. Eta hau itzan berda. Isa Q2 bider Q0. Gehi. Eta hau ere hartuko dut horrelaxe eta hau izango da azkenekoa. Hemen. Isa eta Q1 Q0. Q1 Q0. Bale, nahiko komplexua, baina hau izango zen. Zirkuituare, pues horrela atera da. D bat. Venga, batak hartuko ditut. Bi hauek, adibidez. Eta hau. Venga, bi hauek da. Isa eta Q1 marra Q0. Q1 marra Q0 eta hause gehi. X marra Q2 marra Q1 eta Q0 marra. Hau izango zen. Eta D0, ia, egin zaun. Bera, hau, simplea gatu, berda? Elegante. Hau da bakarrik isa marra. Listo. Badaukagu, hau egin da. Zer gertatzen da irteerakin? Begira, irteera dago bakarrik honen menpe.
Ez du axola isa zen balio duen, zen denean 6, hemen eta hemen, bat da, bestineko kasu guztietan ez. Horregatik nahikoa izango zen horren karnof egitea hiru aldagaiekin. Nahikoa da isa hartu gabe karnofa egitea. Hartzen baldin baditugu Q2, hau da, zeta irtera. Hartzen baldin baditugu Q2, Q1, eta Q0, hemen nahikoa da. 0 eta bat, sartzen badin, ja, zeta, 0, 0, 0, 0. 0, 0, 0, 0. 0, 0, bat 0. 0, 0, bat 0. Ah, jo bar, ez de tontakeia, bat dago bakarrik. Hartu banu honen termino minimoa nahiko izango zen. Zeta izan behar da honen termino minimoa. Dela, Q2, Q1, Q0 marra. Q2, Q1, Q0 marra. Q2, Q1, Q0 marra. Vale, baditugu, sarrera eta irteeren guztien funtzioak. Eta orain, zirkuito osoan hori izango zen. Ikusi ezagun. Vale, hau mur bezala, zeren mur egin dugu. Hau izango zen mur diseinua. Mur. Vale? Egingo dugu hau. Hau egon ez sartzen egia taula, egingo dugu hau. Ikusi dezakegu ze ezberdintasunak ditu. Vale, egin behar duguna da, kopiatu behar dut hau dena, zeren ia berdina da. Hola, xen. Horein, hemen sartu beharko nuke hau, Baina zerbait ezberdina da, hemen mili hau, mili egia taula hau sartuko dugu. Eta hemen zer gertatu behar da, Q5-tean gaude. Q5-tean goaz. Q5, bai, Q4 da berdina, Q4 arte honutzaino. Eta horrein, goazen pensatzea Q5 eta Q6 eta guzti hauek, Zautuko ditut hauek. Honutz arte berdina da, Q5. Honaxin. Begira. Bostean gaude. Eta 0 ailegatzen baldin bada, bagoaz Q batera. 0, 0, bat. Aurrekoaren berdina, da? Ia, aurrekoaren berdina. Bai. Berriz, Q5-tean galdin badu, eta bat ailegatzen baldin bada, ez gara joan behar Q6-ra, hemen daukagun bezala. Horren egin behar duguna da, hasierara joan, 0, 0, 0-ra joan, baina irtera batera jarri. Eta hemen 0 mantentzen dugu, oraindik. Vale, zer gehiago? Daukagu hemen. Bestenekoak ez ditugu erabiltzen, Q6 eta Q7 ditugu erabiltzen, beraz, hauek isak izango ziren. Isa eta isa. Isa eta isak. Eta hemen ere bai, irteeran, hau isaren bat jarri banu, igual simpleago geratuko zen ere bai. Hau isa izango balitz, isa simpleago geratuko zen, haue, eta multzo hartuko genuko horrelaxe, eta izango zen, hau gabe. Bakarrik Q2 eta Q1, bale? Hau, isaren ondorioz hau ezan egongo. Eta hemen berdina. Isak ditugu orain bi egoera hauetan, 6an eta 7an. Eta gauza simplifikatu behar zaizkigu gehiago. Non izan berko dira de? Ez nahi ditugun irterak bezala, hemen orain 0, 0, bat, hau dela, eta orain hemen hau 0, 0, 0. Eta hauek, isak. Isak, eta isak. Egin ditugu hauen karnofak ere bai edo zuen dako duzten dut. Egin ditzagun, venga, jake hemen nahi lehen, hartu behar dut karnof. Eta orain egin beharko ditugu lau karnof. Lau karnof zeren zeta orain hemen ikustazue. Dago, egon behar da bat hau bakarrik eta egon behar da guzti hauen menpe ziurrenik. Venga, egin ditzagun laurak. Mili bezala, horrela izan beharko zen. Ja, hau, de bi orain. Aurreko antzekoa izan behar da, de bi, hemen, isa, Q2, Q1, Q0, eta kopiatu behar dut, lau aldiz. Bat, bi, hiru,
eta lau. Venga, bazen. D-bi. D-bi, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, bat 0, isa, bat 0, isa, 0, lau 0, 0, 0, 0, 0 bat, 0, 0, 0, 0 bat, eta 0, 0, isa. 0, isa. Suposatzen dut aurrekoa baino simpleago eratzen dela. D bat. 0, 0, bat 0. 0, 0, bat 0. 0, 0, isa. 0, 0, isa. 0 bat, 0, 0. 0 bat, 0, 0. Eta 0, 0, isa. 0, 0, isa. Guazen D0, orain D0. Denak batak, bat, isa, bat, isa. Lau 0, hemen, 0, 0. Hau neko simplea zan, beraz, hemen 0, 0. Isa, hau berdina geratu behar da. Eta orain, zeta irteera, bai geratu behar dela, bestea baino ez horren simplea. Lau 0, 0, 0, 0, 0. 0, 0, isa. Lau 0 berriz. Eta 0 bat, isa. 0 bat, isa. Venga, egin ditzagun. Kasu honetan D2 zen bada. D2 ditugu hemen markatzazu, hemen nola egin dituen. Bueno, hor laxe izango da, bai, hause da, hartu behar dugu hau. Eta hause, D2 izan behar da. Isa marra Q2, isa marra Q2, gehi, Q bat Q0, Q bat marra Q0 marra, barkatu, gehi ez, dena da termino bat. Isa marra Q2, Q bat marra Q0 marra, gehi, hau, dala, isa eta bi hau, Q bat Q0, Q bat Q0, D bat, D bat, ze termino ditugu, hau bakarrik izan behar dela. Isa Q2 marra, isa Q2 marra, eta Q bat marra Q0. Q bat marra Q0, eta hau hartu ezakegu horrelaxe daukagula. Isa marra, Q bat Q0 marra, Q bat Q0 marra, D0. Zenbat izango zen? D0, hausen nahiko, dala isa marra. Eta Z, kasu honetan nola geratzen da? Ba, horrelaxe hartu ezagun. Z izan behar dela, isa Q2, Q0, hemen simpleago geratzen zen. Hemen ditugu funtzio hauek. Bale, egin ditugu Karnofak sarrerenak eta irterenak. Baina, zirkuitoa zein izan beharko da. Ba, bi kasutan, zirkuitoa nik ez dut marraztu behar, baina bi kasutan zirkuitoa, hemen marraztuko dut, hemen zirkuitoa zein da. Eta hau mekanikoki egin dezakezue. Zirkuitoa zein da. Ba, begira, 3 flip-flop ditugu, sekuenzialak. Marraztu behar ditut, 3 D flip-flop. 3 D flip-flop. Bere, CLK sarrerarekin, bere D sarrerarekin, hemen Q eta Q marra. Olaxen, eta olaxen. Eta hau, 3 aldiz izan behar ditugu. Olaxen, eta olaxen. Zirkuito hau, sekuenziala denez, sistema osoaren erlojua kontrolatuta dago berdinarekin. CLK berdinarekin dago konektatuta. Hirutara dago CLK konektatuta. Bale, abia puntua hauxe da. Flip-flopa jarri, CLK guztietara konektatu, hau jarri dezakegu D bat, D0, Q0, Q0, D bat, Q bat, Q bat, 3 flip-flop direnez, eta D, bat bi eta 3 zendatu ditugu, 0 bat bi, bale. Eta orain daukagu isa sarrera bezala. Bale, orduan, geratuko dana da, hemen, marraztea edo hau, sartzea, D2, D bat, D0, edo adierazpen hauek, edo eta Z irteera hemen. Eta hemen, Z irteera. Hemen sartzea.
adierazpen guzti hauek eta konektatzea beraien artean eta zirkuitoa hauxe izango zen. Bale, orden ariketa hauetan behin hauek kalkulatuta abia puntua izango zen. Jarri hiru flip-flopak hemen, jarri CLK guztietara konektatuta, ipini sarrerak, baldin badago gehiago, ipini irteerak eta kalkulatu dituzun zirkuito hauek hemen marraztu. Ados, ate logikoekin. Hauxe izango zen eskatzen zutena. Zirkuito hauek nauko konplexoa geratzen dira eta bertan geratzen dira, baina ideia hauxe zen, zirkuitoa osoa, nahi baduzu zuek bukatu, hauxe izango zen. Ados. Zirkuito potentea, ondia, elegante. Akatzen bat egin badut, egin zazu zuek ondo, baina prozesuan nik uste argi dagoela. Aurrera.